zure kezka iraganeko kontu bat errepikatuko ote den baldin bada, alegia, gaur, suposatu astelena dela, eta azterketa bat dakat datorren astelenin, mino, eske beti suspenditu egiten dut, eta ez dakiz ze, eta beti ez dakiz zer, eta nota txarrakat ez dut, eta ez du gaindituko, eta ez dakiz zer, pixkan nola bateko iraganeko karga horrekin, edo ustezko karga horrekin zatuz, zer da gertatzen dena. Iraganeko karga horrek ez dizu uzten, oan zentratu duten orduan oso zaila dakazu ikastia edo aurratetzia. Proposamena, ariketa. Txibegileak eta iraganeko dakazun kezkoi karri, gertua, zu ohartzeko ze eragiten dizun, nola eragile dizun, ekarri gertua, ekarri eta albazu besarkatu. Eta jasa entzuni, bale, nahiko egite, bueno, pues hartu eta biali urruti. Urruti biali, altzun urrutina, non sentitu bertzun utxunea bezala galdituela. Eta utxune hoi, lehenoko kezkoi betetzen zutena, utxune hortan jarri, zu matiatua, errespetatua, garrantzitsua, zu bezalagoik ez dola, bakarra zala unibertsun, errepika ezina zala, merezizula, dena mezizula, jairabazia zula, nahikoa zala, hoi dena jarri bertzun guztioi dena zu elikatzeko. Paki hoi sentitzen zunin, zer da gertatuko dena? Datorren astelenin, baldin makazu azterketa, eta gaur astelena baldin bada, planifikatu zentratua. Ikasi, igual, ikasi beharko zu, oso diferentia da, ikasi zure energia guztia ikasketara jarrita, eguneroko zereginetaz aparte, hastia seitzen normal, bizitza segiten du, edo hoi atzeko karga guztiakin, hoi oso zaila. Proposamena oroitu ikasten hasi horretik, kirol pixkatin. Memoria hobetzeko, eta endorfinak, serotonina, eta bar, piztuak egitzeko.